Gabiltza urtebete lanean Gipuzkoa Foru Aldundiekin Pasaiako erreferentziazko egoitza bultzatzen. Hau egoitza erreferentziazko egoitza bi helburu nagusia daka. Lehenengo daka helburu bat ekonomiko ikuspuntu aldetik. Eta hori da nolabait aukerak lortu demografiko aldaketaren ondorioz. Ondorio hortan sortuko dira aukera asko eta Gipuzkoan nahiko ondo kokatuta hortaz aukerak lortzeko. Batzuk esaten dute silver economy, amerikarrak esaten dute silver economy aukerak. Orduan, nolabait Gipuzkoa presidentzatu silver ekonomiaren ondoan eta inguruan. Hori da lehenengo helburua eta bigarren helburua da adineko eta mendetasun arriskuan dauden pertsonari arreta desberdin eta arreta aldaketa bultzatu. Bai arreta hori bultzatu egoitzetan eta bai arreta hori aldatu bere hoien inguruan. Horre dira bi helburu garrantzitsuera. Horrek bi helburu batzen dira Pasaiako referentzia zentroan. Eta hori bihurtuko da Pasaiako referentzia zentroa bihurtuko da ikono bat bezala demografiko aldaketan inguruan. Zela gabiltza lanean? Gabiltza lanean aztertzen Gipuzkoa osoan agente ekonomikoekin, agente hizkuntzeko agenteekin, eta abar, eta proiektua da lideratu garbia daka Gipuzkoa Foru Aldundian. Bi taldeen Gipuzkoa Foru Aldundian, bai ekonomia sustatzen taldean eta gizarte politikak taldeekin. Bila batera, ni uste dut lan oso ona egiten gara eta, bueno, pozik gauz, bai.